Hiru txerrikumeak. Behin batean, baziren hiru txerrikume eta 8 bat. Txerrikumeak lasai bizi ziren basoan, baina han inguruan 8 zebilela jakintzuten eta larritzen hasi ziren eta etxe bana egitea erabaki zuten. Hala, txerrikume txikienak lan eta lan egun bat pasa zuen lastozko etxea egiten. Txerrikume ertainak lan eta lan 1, 2, 3, 4 eta 5 egun eman zituen egurrezko etxea egiten. Txerrikume handiak lan eta lan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eta 9 egun pasa zituen adreiluzko etxea egiten. Egun haietako batean, 8 aurreratu zen txerrikumeak bizi ziren lekura. Txerrikumeek 8 ikusi zutenean, haien etxeetan sartu ziren presaka. Baina ikusi zuen 8ak lastozko etxea eta barrez hasi zen. Ara, putz egingo diot, ostikada bat emango diot eta lastozko etxea bota egingo dut. Egin zion putz, eman zion ostikada bat eta lastozko etxea lurrera bota zuen. Txerrikume txikia korrika batean txerri ertainaren etxera joan zen. Ireki atea, 8 datorreta, egin zuen oihu eta barrura sartu zen. Ikusi zuen 8ak egurrezko etxea eta barrez hasi zen. Hala, putz egingo diot, ostikada bat emango diot eta egurrezko etxea bota egingo dut. Egin zion putz, eman zion ostikada bat eta egurrezko etxea lurrera bota zuen. Txerrikume txikia eta ertaina korrika batean txerrikume handiaren etxera joan ziren. Ireki atea 8 datorreta, egin zuten oihu eta barrura sartu ziren. Orduan, ikusi zuen 8ak adreiluzko etxea eta barrez hasi zen. Putz egingo diot, ostikada bat emango diot eta adreiluzko etxea bota egingo dut. Egin zion putz, eman zion ostikada bat, baina adreiluzko etxea etzen erori. Ura amorrazioa. Batean, 8ari ideia bat bururatu zitzaion. Eskailera bat hartuko dut eta tximiniatik sartuko naiz etxe barrura. Hartu zuen eskailera, igo zen teilatura eta salto egin zuen, baina blaust, nora eroriko eta txerritxoak janaria egosten ari ziren lapiko barrura erori zen. Ai, ipurdia errezai, ipurdia errezai. Garrasika joan zen 8a baso hartatik urrutira. Eta egia ala gezurra, begibien artean, sudurra.